Ertzaintzak Ekaitz Ibero atxilotu du, auzitegi gorenak errugabe jo duen segiko zazpikidetako bat, beste auzi bati lotuta hartu dute. Atxiloketa Donostiako bulebardean eginda, segi auziko kondenatuei elkartasuna erakusteko askegune karpa eremuan. Istiluak sortu dira ertzaintzaren eta bertan zeudenen artean, eta hainbat lagun zauritu dira. Segurtasun sailetik azaldu dutenez, ertzainek bulebarrean zeuden lagunetako bat Ekaitz Ibero zela jakin dutenean, atxilotzera joan dira, horretarako aginte judiziala zutelako, jendeak aurre egin eta porrak erabili dituztela azaldu dute. Gertatutakoa salatzeko kontzentrazioa izan da eguerdian.